Gurera hurbildu diren familia, gero eta egoera larriagoetan dago, eta ganera egoera hori luzetu egiten da lehenporan. Beraz, egoera egiten da egonkorra, eta horrek eragin oso latzak daukaz, bai pertsonengan, bai familietan, eta zelanez gizartean bebai, ezta? Zergaitik hori? Bizi baldintza gordintzen ari dira, ez dago irtenbideri bai merkatu arloan, bai gizarte politiko-ekonomikoen arloan, ez dago irtenbiderik, familien zorrak areagotu egiten dira, eta beraz bizi baldintzak gordintu egiten dira. Babes ekonomiko-politikoa eta gizartea moduan babes sarea ez da nahikoa, ze familia asko gelditzen dira sare horretik kanpo, eta egoera horrek egiten dabe pertsonak eta familiak etorkizunaren itxaropena galtzea. Egoera larri honetan bebai susmatzen dugu izpiak, itxaropen izpiak. Guretzako garrantzitsua izan da, herriak eman dauen pausua, herri mobilizazioa. Gurera bebai, voluntario moduan eta bazkide moduan urreratu diren pertsonak gehitu egin dira, gure ekintza kapaz gara izateko herriaren solidaritatearen esker eta bebai kristau elkartearen solidaritatearen esker. Gure aldarrikapena da hortik jarraitu eta ez ikusi gizarte politika gastu bat bezala, biziketen inbertsio bezala, etorkizunerako inbertsio bezala. Zer eskatu? Gehiago. Nik gehiago eskatu, indarrak areagotu eta esforzo areagotu, ze herritarrek esforzo areagotzen gagoz. Elkartea bai, eta seguru eurepe bai, baina horreten egin behar dugu, horreri ekin egin behar dutzago.